Gaurko jardunaldi hau pixka bat osatzeko eskatu ziguten irakurle taldekoi irakurraldi konparti bat egitea, testu batzuk irakurtzea hor egiten da Bilbo, Donostian, igual hartu egun bat, 24 ordu eta esatetako gogakoak irakurriteron artean, eta horrelako zerbait politia ditzake, baina inbesteako zigun ematen gaurko saio honek, orduan testu batzuk harritugu, liburuko pasarte batzuk eta horrela irakurtzeko. Bide batez, iragarkietarako tarte bat hartuta, irakurle taldea biltzen geha hilabetero, liburu bat irakurtzen dugu, euskeraz, eta horren inguruan aritzen geha solasean, tarteka idazlea gure artean egoten da, igual saio erdietan edo gutxi gora bera, urtean zehar. Zer idazle hortie? Adibidez, pasaden astean landu belduen liburu bat, idazlea gure artean egon zen, Termin Etxegoien, hor telebistan eta aurkezte egitzen den azkaria, bere kontela liburu landuzun, eta aurreko hilabetean, baita ere idazlea izan gendu gure artean, Izaskun Etxeberria adibidez, eta bere liburu bat landu menduen, eta urren urterako edazkago asumak horre prest, eta animatu, eta inbarreko gauzakarra liburu irakurtzea da, eta liburua irakurri ezen ere, etorri eta solasaldian parte hartzeko aukera badago, beraz, iragarketako tartea, bugatu da. Lehen bizti Mikel irakurriko dugu testua, tokatzpana hobeak egindako testu bada, eta hortik aurrera aukeratu ditugun testu labur batzuk, ez da oso egonaldi luzea izango, ez zaituztegu aspertu nahi, beraz ere gozatu. Tira, niri taldetik esan zidaten testuren bat edo beste irakurtzeko, bidaren izkien, nik idatzi ipuin batzuk, eta hau gustatu zitzaien, ez da oso luzea, eta horregatik irakurriko dizuet Margaritaren sekretua. Ipuin honen gaia askotarikoa izan daiteke, baina sorkuntzaren mugekin lotu genezakela esango nuke. Beraz, esan bezala, Margaritaren sekretua. Bazen behin, duela lauzpabost urte inguru, Margarita izeneko harmona xarmangarri bat. Bakarrik bizi zen basoaren erdian, etxe txiki eta koloretsu batean. Eta bihotzez maite zuen te borria. Udan nola neguan, udaberrian nola udazkenean, goizean goiz jaiki, eta senarrak aspaldi oparitua zion sombreiru ederra buruan, tea berotu, eta lorategira joi zuen ahal bezain usu. Eguraldia eta osasuna alde zituenean behintzat. Gaur egungo mundua eraikitzeko egin duten ekarpena oso handia izan bada, ere, askotan ikusezin bihurtu dira gure oroitzapenean. Liburu honek omenaldia egin nahi die guztiei. Alor ezberdinetan nabarmendu ziren hoiei. Idazketan, bertsolaritzan, margolaritzan, argazkigintzan, kirolean, musikan, fisikan, politikan, kazetaritzan, ikerkuntzan edo irakaskuntzan. Baina aldi berean emakume ezezagunentzat omenaldia izan nahi du ere gizartean aitorpen gutxiago duten, baina edozein gizarteren garapenerako ezinbesteko diren lanetan bere ekarpenekin bizitza eusten lagundu zuten emakume horientzat. Liburua nahiko liburu ona dela uste dugu, laburpen tentagarri moduan baserako pasarte bat horreko ditut. Hor Isabel Tabernando inspiratuta pixka bat eta bertako bizipenak eta zein egingo luke Miguelek beretzatela begirasun hori. Begira daukana, horman esekitako hildiburu disekatu bat ez balitz. Adarrak zorroz eta muturrak lehor, kristalezko kanikabi, eta zerrautzezko nerbio optikoak eta pentsamenduak eta sena. Dena zorruntasuna eta egie zaharra, oraindik poro hilei josira. Vicenta Moe, Azkoitia 1792, Abando Bilbon 1894. Oso gazte zenean, umezuz geratu zen, eta makinara joan zen, osabarekin bizitzera. Honek latina, frantsesa eta euskera erakatsi zizkion. 12 urterekin ipuin onak liburua argitaratu zuen, bere izenarekin. Osoporen alegia latinetik euskeratu zituen, eta hizkuntza honetan liburu bat idatzi zuen. Guk herriko idazle baten ipuintxo bat irakurriko dugu, Antxini Mendizabalen ipuin bat, izenburua lotxatia naiz eta zer, eta hoitxe. Dentistarenetik irten garenetik,
Ez ama ez aita ez dira isildu ere egin. Ez da inbesterako, eki, dio aita Karrosko. Ikusi izan bazenun niri jarri zidatena, aurrerantzean amaitu dira gozokiak, eta zer esanik ez txikleak, amak. Eta jatordu bakoitzaren ondoren, ondo garritu beharko dituzu hortzak, berriz ere aitak, errukirik gabe. Hau amin bera daukat oraindik, eta zuek segi horratik, hortzetako aparatu madarikatuak ekarriko dizkidan sufrikarioak gogorarazten, pentsatu dut. Lautak biak, azkenean, etxeako prestatzeko dio Andereñoak. Gelan zalapart handia dago, ostirala eta gela txukuntzea tokatzen zaigu. Eta ara nun, Aneren mantaletik zoritzarreko txartela erortzen ikusten duen. Kakazarra. Gelako nahastea aprobetxatu nahi dut txartela eskuratzeko. Eskerrik asko denoi.